Kaixo, ondorengo bideo tutorialean ikusiko dugu nola osatu gure taldeko ordutegia. Horretarako lehenik eta behin joango gea Zimbrara, eta Zimbran badakizue pestaina desberdina ditugula eta ordutegia azalduko zaigu egutegi izeneko pestaina honetan. Klikatu hor eta bakoitzak izango ditu hemen partekatuta norberaren zikloko ordutegik. Kasu honetan ikustezue daketela informatika goi mailako lehenengo taldeko ordutegia. Orduan, goazen bada ordutegi hau osatzea. Osatzeko denon artean lana izangoa eta azken eukiko duguna da talde bakoitzaren ordutegia. Hortako, goazen, hemen dauke checkboxa aktibatuta ziklorrena, eta hasiko naiz, bakite kainen gaudela hemen, baina berdin da noiz hasten naizen, zekero datak aldatuko ditutelako. Eta hemen dauket jarrita IS3ko ordutegia zein dan, Orduan, kokatuko naiz, astelena, goizeko 8 klikatukot, irikiko zaildeio hau, eta nik aholkatuko nizueke xehetasun gehiagoko pantaila hontara joatea. Hemen klikatu, irikiko zaizue pantaila osoik, eta bati bat hemen ikustezu importantea da zehaztea ze ordutegitan aizaten idazten. Da, bat IS3 sare informatikako sistemen administrazioa izeneko egutegien aizate idazten. Hortarako, zein godeu? Gaia hartuko deu, jungo naiz ordutegia, eta badaki lehenengo 2 orduan astelenetan badaukela datu baseak kudeaketa izeneko ikasgaia. Jarriko gai horren izena, nik uste horrela kaso honetan nahiko txukun gelditzeala, txikiz idazte agian txukunagoa, geldituko litzeke gero irakurtzeakon, baina hemen ikusten daukela modulon kodea eta gero ikasgai honen izena. Irakaslea jarri ingo dugu baitare, kaso honetan da Ana Carnicero, importante da jartzea zeken irakaslei baitare bere egutegie osatuko zaiolako. Eta baitare da importantea gela hautatzea, adibidez kaso honetan baldin bada A28, A29 gela, klikatuko nuke kokapenen. Horrela dauketena da pixkat bai espazio guztin okupazio ingo nuke eta baitare irakaslena. Bi esparroek oso importanteek eta baitare ikasgai honen izena zuzen jartzea. Eta goazen hasiera data eta noiztik noa dijoan klase hau zehaztea. Orduan, hasiera data, evidentemente, hasiko naiz irailen klasek uste dala, ez dakit, 8 da, imaginatu 8 haste gela, 8 jarriko nuke lehenengo klasea, fijatu amaiera dala baitare egun beren, ez da amaiera ekainen, da iraileko 8 fetxa honetan. Baina bai hemen jarriko nukela, amaiera da ikusi edala 8-tik 10 ez da, bi klase hauek, orduan, nire itzordu honetan jarriet 8-tik 10. Importante da hemen baitera orduko ondo zehaztea, badakizue hemen dauket bat jarrita, lehenengo klasea dela 8-tik 9, bigarrena 9-tik 10, 10-tik 10 eta 55 eta ez 11. 10ak barkatu hemen hau gaizki dau, 10 eta 55-tik 11 eta 20, eta horrela dauzkizue klase guztik. Orduan eskatzea zaizuena da pixka eta errespetatzea ordutegi hauek. Ikasek ez du bukatzen ordu biketa laurdenetan, baizik eta bukatzeue, ordu bitertan ez du bukatzen, baizik eta bukatzeue ordu biketa laurdenetan. Errespetatu pixka ordu hauek. Eta hemen jarrietena hasiera noiz dan, ikustezu egun berdine eta egun berdine. Eta guain jo honez ikustea ea errepikatzean bai ero ez. Ni badakitena da, astero errepikatuko litzekela saio hau, astelenero alaxe auketelako. Baina, igual txukunen astero jarri ordez dako hemen personalizatu izeneko aukera, eta hemen ematezue, eta nik jarriko nuke errepikatzeala astelenetan, eta neko bazenuke, hemen baitera hartza dukezu honekin, eta jarri astelenetan, astelenetan errepikatzeala. Eta ez da maiera datari gabekoa. Baizik eta amaiera data badauke, kontuz datu hauekin ze bestela egutegi guzti okupatuko genukelako. Orduan, amaituko genuke noiz.
Ez da ez dakiz bat errepikapen osten, baizik eta amaitukoa, kasu honetan, izango litzeke 2022ko, ez dakit noiz bukatukoan, imaginatu bukatzeala ekainen 17, bai, hau egutegin eukiko dugu zehaztuta, eta horrela jarriko nuke, bai. Beraz, gogorarazpen mezuk baita ez bali mazuek koinazo bat izatea nahi jarri ez aitzeko beti gogorarazten. Orduan, asinaturan ikasgaian izena, irakaslea zeinan espazioa baita ere jarri, hemen kontuz bi hauekin, egun beha izan behar duelako, eta segunetan baita ere zorduteki dauken, eta listo, orduan ingo nuke bidali, bai? Eta behin bidalita, suposatzea, hemen guain gaude, ez da, jarriko ikusteko hilabetea, gongonez irailen jarritelako, eta hemen dauket ikasgai hau, uste dut 8 hartu nula, baina, 13 da lehenengo gune, bai, astelena dalako noski, eta errepikatzen jungo zait astelenero, noiz arte, ekainen 17 arte edo jarrieten fetxa arte. Beraz, horrela pixkanaka ordutegik osatuko ditu.